Fernandez gara, Nazioarteko Coaching Federazioko coach zertifikatuak. Eta TICLIC elkargunean eskaini dugun hezitzaileentzako coaching tresnak ikastaroari buruz hitz egin nahi dizuegu laburki. Ikastaro honen helburua da azken finean norberaren ezagutzean sakontzea eta baita coaching erramienta eta konpetentzi batzuk bereganatzea. Hezitzaileak iruditzen zaigu direla oso elementu garrantzitsuak, beraiek baitute eraldaketarako gaitasun hori, ezta? Eta, beraz, gure proposamena da, beraiekin lan egitea, ez? Hain azkar aldatzen ari den sistema batean, ez? Hobeki egokitzeko eta hainbat tresna eman ahal izateko. Ikasketa prozesu horrek esan dezakegu 3 txanpa nagusi dituela. Batetik kontzientzia hartzea, bestetik ardura hartzea eta hirugarrenik ekitea. 2 gako nagusi daude geure lan egiteko moduan. Batetik juizio eza, dala besteari konfidantza osoz begiratzea eta interpretazioak eta usteak identifikatzea. Eta bestetik, presente egotea. Presente egotea, esan nahi du, orain eta hemen egotea. Azken finean, guk ez dugu nahi, ezta? Metodologia berri bat erakutsi, hezitzaileei aurrei nola irakatsi hori erakusteko, ez? Gu hortan ez gara adituak, ezta? Baina bai bidelagun izaten, ezta? Beraiei eskaintzen aukera hori hezitzaile direna berrikusteko, berrizendatzeko. Hori da guk eskaintzen dieguna, konfidantzazko espazio batean, konfidantziala izango dena eta seguroa. Hori da, beraz, has gaitezen lanean eta hor dihoa lehenengo galdera. Zer bultzatzen zaitu hezitzaile izatera?